Aurten, azkeneko urteetan bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak kultura ondarea ezagutarazteko jardunaldi batzuk egiten ditu, eta horien artean herri bakoitzean aktibitate batzuk, ekintza batzuk prestatzen dira herritarren artean, eta Gipuzkoarron artean oro har ondarea, kultura ondarea ezagutarazteko, eta gu aurten sartu gea proiektu horretan, Biagunako udala sartu da, eta bizita gidatu bat prestatu du aljibea eraikina eta aljibea eraikinaren historia ezagutarazteko. Kasu honetan aurtengo jardunaldien lema da ondare industriala eta emakumeen emaria, eta iruditu zaigu interesgarria guk aljibearen inguruan eta oro har Subijana enpresaren inguruan hitz egitea, hor emakume estanpatzaileek lan egiten zutalako, eta jendea bildu zaigu bi bizita gidatuetan, bat euskeraz gaur izango den eta datorren larunbatean erderaz, gure ondarea eta aljibearen nondik norakoak ezagutzeko. Aljibe da ur deposito bat Subijana enpresak zeukana, gero Subijana enpresa desagertu zenean Salvadora paper fabrikak bere ganatu egin zuen, hasi zen erabiltzen Salvadorak, eta gaur egun, duela urte batzuk egin zen urbanizazioan integratu egin zen ur depositori, eta gaur egun erabiltzen dugu gehien bat kultura ekitaldietarako, formatu txikiko emanaldiak eta egiteko. Baina, iruditzen zaigu interesgarria, jendearen artean ezagutaraztea, badagolako jende asko, hortik plaza hortatik pasatzen dana, eta aljibea zer dan, eta nun dagon, eta zertarako dan, ez dakiena. Eta gaur saiatuko gea bintzat zalantza horiek guztiak usatzen.